Bukatzeko, Getsemani nire minondo izeneko poema entzungo dugu. Badakizue zer egin behar duzuen, arreta zentzun, eta gero, zuen artean hitz egin, ea zer iruditu zaizuen agertuz, klaseko kideen aurrean. Ongi pasa, lagunak. Aio! Min aurrearen ikara, minaren larripena, min ondo handiak badu atsegin bat ostena. Min lekua leunduz, hartzen den atxedena, esateko bakar da gai min handiz egon dena. Giltzaperan indoala, eskulotuak burdinez, arren, nasaiago arren, esate arrego naiz. Makurrago gerta beldur, isila zandutan hitz. Etzidamu goxoa nuen, ukaraiak igurtziz. Ez dakit noiz arte, baina joan ziren nire minak. Baratzean jaunaren haien aldean, ez zaminak. Baina arenak sumatuz, esan daitezke zinak, min ondoaren goxoa dastatzeko eginak. Urteroko garizuman, hau dut nire xokoa. Zazpi urte zain zamina, zazpi laukoz goxoa. Zuretzat izan zen mina, niretzat min ondoa. Zer nahi gaitz gerta dakidan, Getsemanin gogoa. Thank you.